Gure ahotsak emakumezko musikarien zikloak 5 kontzertu eskainiko ditu gaurtik hasita larunbatera arte. Gainera, 8. edizio honetan musikariekin topaketak egingo dira kontzertuen ostean. Clara Peia Kataluniako pianistak irekiko du zikloa. Eta Neumak taldekoek emango diote amaiera. Jose Ignacio Olabe arte editoreak Jose Antonio Azpilikuetari eskaturiko 12 marrazkien doaintza egin dio Bilboko Arte Ederren Museoari. Marrazki hauen oinarria, Eduard Hopper margolari estatu batuarraren lana da. Estatu batuetako bizitza garaikideko bakardadeari buruzko erretratuengatik ezaguna. Azpilikuetak begirada pertsonal, iradokitzaile eta divertigarri batetik berrinterpretatzen du Hopperren iruditeria. Guztira 15 emanaldi izango dira urtarriletik apirilera Zuberoako maskaradetan. Bat astebururo. Maskaradak inauteriak izanik, asko dute improvisaziotik eta ordutegiak aldakorrak dira. Baina egitarau bera dute beti, barrikada goizean, eta emanaldi nagusia edo ofizioak bazkal ostean herriko plazan edo frontoian. Henry Rordak duela 100 urte idatzitako istorio ironiko eta fatalista gorpuztuko du Mario Gas aktoreak El pesimismo alegre obran. Testuan maitasunari, hezkuntzari, kapitalismoari eta adiskidetasunari buruzko irakaspen eredugarriak utzi zituen autoreak. Martxoaren 5ean iritsiko da Iruñako Gaiarre antzokira. Bilboko Euskalduna Jauregiak Gaztea sariak jasoko ditu beste urte batez. Artista, kanta, disko, bideoklip eta zuzeneko onenak saritzeaz gain, aurten ikuskizun onena ere sarituko da. Inoiz baino zuzeneko gehiago izango dira galan. Haien artean Janus Lester eta Nogen, eta Eusko Princess. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.